Aurten ere 8 kaba desberdin, 8 kaba desberdin, etxe desberdinetatik, batzuk errepikauta, batzuk lehengo urtekok die, bat bai da, Oliver Viticultorsena, beste bat berria Maria Casanovas, baina bueno, pixka bat ezaguna beste urte batzutan egon dalako. Freixeneten rosado bat ere ekarri deu. Jazz Nature beste bat dago, hau ere berria guretzat. Leopard, hemen arrakasta handia daukena, eta Raventos, arrakasta handia handi bat eukitzen nahi dana. Eta gero beste bat, Grimau izenekoa. Lan handia eta jende asko behar dana, eta jendea beti bezala indartsu eukitzen deuna. Eta, bueno, Zegamak hori oso argi dauke, voluntario asko gea, batzorde desberdin, batzorde ez, elkarte desberdintai parte hartzeko eskatzen zaie, bai elkarte gastronomiko, bai kultur elkarte, bai kirol elkarte, eta hemen, ez ditut danak esango bestela baten bat ahaztu ingo zait, baino, danak parte hartzen dute, batzuk montaje eta desmontajeen, beste batzuk, zerbitzen, beste batzuk zean, baino horiek gabe imposible izango zan festa hau egitea. Orduan, hemendik ja, beraientzako ere esker bat, eta hurrengo urten ere bizi hemen izango gara, osea que bizi egoteko. Aurten Oliver Viticultors etxekok, antolatu dute kaba kata bat, beraien produktu desberdin batzuk ekarriko dituzte, noski hemen behan, dastatzeko daukagun produktua ere bai. Beraiek esplikatuko digute, bakoitzek bere variazioa, ze variazio dauken eta hori. Eta, atzore egin zan, eta atzo 25 lagun egon zien katan parte hartzen, eta orain, ez dakit, beste 25 bat edo juntatzen gean, eta esplikatzen diguten hainbeste gustatzen zaigun edari hau guren trejemano ejeak, ez? Cava, lo que hoy vamos a hacer es presentar un poco las diferentes posibilidades que tiene el cava. El cava, muchas personas se piensan que es un producto uniforme y lo que intentamos presentar hoy es a través del transcurso de la cata de 4 cavas diferentes, ver las diferentes posibilidades del producto, desde un cava de crianza hasta un cava gran reserva, o sea, crianzas de 20 meses para terminar en crianzas de 50 meses, donde vemos la evolución del producto en el transcurso de la crianza sobre lías que tiene el cava. Lo que podemos valorar es, más que nada, es el cambio de sabor, el cambio de percepción de aromas que tiene el cava en el transcurso de su vida de crianza, ¿entiendes? Entonces partimos de un cava joven con muchos aromas de fruta blanca, muy cítrico, muy refrescante, hasta cavas de gran reserva donde el aroma cambia completamente, ya nos vamos a tostados, ahumados, frutos secos, y dar a conocer un poco las posibilidades, las variedades que dentro de un mismo producto que es el cava, que en función de sus años de crianza podemos ir encontrando.